1919an, torri menuan Irurako apaiza, zanaren iloba bat Argentinatik. Are kontatu zituen nola Euskaldunak han jokatzen zuen xarez. Orduan esan zituen joku bazala, egur batekin arku batin, da gero jarri soka bat, eta jokatzen zuela eta hola. Orduan zituen arkupian, Irurako Elizako arkupian, hemengo gaztiekin, mutiko eskorrakin, da jokatzen. Duela 1 urte pasatxo San Miguel Elizako arkupetan irurarrak xarean hasi zirenetik pilota modalitate hau Gipuzkoako herri txiki honen izaeran erabat txertatuta gelditu da. Irura eta xarea bikote banaezin bilakatu dira. Azkenen irura dena xare lotuta dago. Irurako ikastolako arrazkia, zea de, xare lotuta dago. Udaletxeko edozein gauz edo danen, xare lotutako. Irura dago, xare lotuta. Nik behintzatola zautu dut beti. Azkenean esaten duzu, xarea non jokatzen da, ja ez da Gipuzkoa bakarrik, baizik eta Euskal Herri osoa non jokatzen da, irura izena handia dauka alde hortatik eta entzuten danen xarea segitun irura edo irura entzuten danen xarea. 100 urteko historia luzean baina xareak goraberak izan ditu. 70ko hamarkada hasieran esaterako xarea desagertzear izan zen. Iruran gelditzen zen xaregile bakarrak Jose Amestoik ordurako 80 urte baitzituen. Guk gaztetan da jokatze eginiken, baina xari egite zituna Jon Batuan, tare basik iken 80 gehiago urte, ja 80 urte, eta ia utzita zegokin nitia. Eta noletzen xareik, ia ez giniken jokatzen. Orduan, eskatu nitxoken atxon horri, ia arretiet zeon horri, erakutzeko altziten xariak egiten. Eta Jesus Mari Arzuagaren ekimenari esker berriz ere xarea abian jarri zen Iruran. Kateak ez duetenik eta gaur egun Peio semeak hartu duen batean aitaren erreleboa. Xareak kirol bada, baina netzako da, ez dakit, nik txikitatik etxen ikusieten gauz bat, eta Iruran xarea galtzen bali da, ez daila izan inorrek itxeztitulako. Baizik, interesa galdua eta jazta, ez din kirol bezala. Horren prozesua da, mendia jun, mendin urritz makila hartezu, bere garaien moztu behar da, ilargin arabera eta bere garaien arabera moztu. Aitaren esanei eta gomendioi jarraiki Peio Arzuagak egiten ditu xareak. Garai batean gaztainondoa ere erabiltzen zuten, baina gaur egun urritzezkoak dira Irurako xareak, artisautzazko pieza ederrak. Makiloi, behar dugu, doblatu forma hau emateko, horren itxe dugu, doblatu, eta sartze dugu, neratxeak indazezkan molde batzutan, behak intzitxun, molde batzutan sartze dugu. Pixka sekatzen ustezu, eta gero, moldetik atera, eta forma honekin gatzea. Hor nu jartze dugu hemen hola soka bat, forma honekin mantentzeko, eta uste dugu urte bete sekatzen, ondo sekatzen. Hor behar da, bere azala kentzen jutezea, limatu, bai limakin, azal guztia kentzen jutezea, forma ematen. Limatu eta barrizatu ondoren, soka jartzea. Horun soka aurrena heldulekua ite jozu, eta gero azkenen da koapilo berdina da, repetitiboa da, pixkana bueltan, isten jutezea. Eta gehatuko litzaiguke, hola.
tenisak egitean bezala ezindek, jotzen azte belemez direzioa galdu itei pelotak. Eta hartzen azte belemazei poltza gutxi nola duen eroritek. Eta inekako gola zabat, eta hartu eman bat. Xarea kirola oso bizia da, oso intensoa, eta ikusteko oso polita nahi iritze zait. Zola, eskomotorrekin mezola. Gura dinen, 8 bat, hola. Desago bat arazitei, divertigarria da. Bi urtetatik, aita jolasteulako. Sareakin, pelota hemen, etortze zaizunen, eskomoturrakin moitu ezuna, eta orduan emanin behi oso, ze bestela junitea. Iruran mantentzen dugu, tradizio horri eusten diogu, eta gaur egun eskola polit bat daukagu, eta neska mutiko desente dira jokatzen ari direnak, eta orduan pozik gaude. Transmisioa ezinbestekoa da, eta nire atzetik batzuk etortzen diren, lehen etorri dira batzuk, beste batzuk ere badatoz, eta horrela jarraitzen dugun. Nire xarea esango nuke dena izan dela, ez? 76 urte ditut, eta gaur artean 14 urtetik 76 urte arte, xarez jokatu dut, ez? Orduan ibili naiz xarearekin, han, hemen, gora, bera, gaztekin, zarrekin, eskekin, mutilekin. Orduan, nire xarea izan du da, bizitza ez. Gaur egun Ametsa Pilota Eskolako irakasle lanetan ari da Mikel Uzkudun. Garai batean, xare jokalari handia izandakoa. 74an 17 urterekin Montevideon Uruguain jokatu zuen estrainekoz munduko txapelketa. Eta ondoren, 82, 86 eta 90etan ere parte hartu zuen. Zilarrezko eta brontzezko domina bana lortu zituen. Zoritxarrez, Espainiako selekzioarekin parte hartu behar izaten dugu. Ea egunen batean eta ea egun hori ahalik eta azkarren etortzen den eta Euskal Herriarekin edo Euskadirekin jokatzeko aukera duten botikoek. Guk ezin izan dugu jokatu, baina ea aurrerantzean Euskal Herria bezala jokatzeko aukera ere baduten aztek. 50 mutil eta 13 neska ari diren arren xare eskolan, xarearen etorkizunari begira ez da oso itxaropentsu Mikel Uzkudun. Egia esan, etorkizunik ez du. Egia da, badira kirol batzuk, tradizioz mantentzen dire kirola direla. Egoera gero eta zailagoa da, gero eta kirol gehiago dago gainera, beste kirol batzuk aukeratzen dituzte gazteek, eta hemen gazteei eustea kosta egiten da. Eta laugarren protagonista, Josi Lopetegi, Irurakoa. 21 urte, laukotean bera gazteena, 1,60 zentimetro eta 84 kilo. Horren dela gutxi, Bizpahiru hilabete, Arnedon jokatutako 22 urte zazpiko munduko txapelketa irabazi du Josi Lopetegi. Azkenen txikitanik hasi nintzen jolasten, eta damak iskit 30 bat urte jolasten. Beti nik palpatu dut, ikusi dut, eta tope, eta nik ere nire semeri eta beste umei ere saiatzen naiz aholkuak eta ematen jendea motibatzeko, ez. Euskal Herriko 3. xare txapelketako finala jokatuko dugu, berdez, Josi Lopetegi eta Manolo Molina. Partidua 40 tantutara.
Nire gustatzen zait bizia delako, joku bizia delako, eta bizitasuna, ez? Bestela, ez dakit, eman dit aukera, jende ezberdina ezagutzeko aukera eman dit, eta lagun leku ezberdinetako jendea, ez? Eta horrek ere aberastasuna daka, ez? Josi Lopetegik 22 urte zazpiko munduko txapelketa eskuratu zuen Arnedon 1987an. Urtebete geroago, Mexikon maila nagusian gaientzea lortu zuen, eta 2000 urtean munduko kopa ere bereganatu zuen. Egun, 55 urterekin, oraindik ere sarean aritzen da. Aurrean, atzean korri gehiagin behar da. Doaiak fisiko aldetik ez, egia esan, baina bai tantoa bukatzeko garaian eta gero ikusmena esango nuke nik ez, kolokazioa. Fijatzea noa botako duen, ze posturakin noa botako duen eta aurreratzea jokaldira, aurreratzea gero nik abantai hori baliatzeko ez. Kontrare jokatzea azkenen hori bada, ze beti zaude ikasten. Oso begi ona dauka xarerako, kolokazio oso ona dauka, guk askotan oraindik esperientzia falta hori daukagu. Jode, baina eske fisikoki zu ondo zaude, ez dakit. Ja, baina azkenean esperientziak asko markatzen du hemen. Orduan, oraindik zailago, baina burrukatuko dugu, Julen Apeztegia 24 urteko gaztea da, atzetik gogotsu datozen pilotarietako bat. Josirekin badu zer ikasia. Belaunaldien artean ordea, hutsune handiak ikusten ditu Josik berak. Etorkizun zaila badaude bai, 70 ume, baina adibidez nire artean eta urrungo heldua pixkat ongi jokatzen duena Julen dela 20 urteko aldea dago eta hor ez inor egotea esan nahi du utxunea dagoela, ez? Iruditzen zaite adin bat iristen denean beste kirol batzuk edo nazkatu egiten dira, edo ez dute motivazio falta ez dakalako irtera askorik, ez da zaila ikusten dut. Ateratze baldin bai 70 ume horietatik, ateratze baldin bai 4-6 ume ateratze baldin bai pozik egoteko moduan iruditzen zait. Netzako kirola baino zerbait gehiago eta oantxe nahon puntun da motivazio ikeragarria emateiten gauza bat, ja ez kirola bakarrik da, netzako postasuna da netzako xaria. Ametsa, urrongo urteko munduko txapelketa ondo prestatu fisikoki eta ea lortzen dugun irabaztea. Eta bestea ez dakit emango didan, semearekin jokatzeko denbora emango didan. Hobetzen jarraitu, segi lanean, munduko txapelketak noski, eta prestatuko nahi zinor baino gogorrago area juteko, baino disfrutatzea, orain nahon bezala. Eskertu nahiko nuke Bearzana taldea beti niregatik egin duen guztiengatik, batez ere Josian Jauregi. Nire bikotea 25 urte damakizkitela berarekin Mikel Funosa berarik gabe ditzake ezer izango. Eta, eta sendia, ez, familiak niregatik ematen dituen buelta guztiak, ez. Josi Lopetegik, Julen Apeztegiak, Mikel Uzkudunek, Arsuaga Aitasenek, sareak hiruran bizirik jarrai dezan lanean jarraitzen dute. Duela 100 urte pasatxo abade batek kirol ederra hau ekarri zuenetik, hiruran beste erlijio bat ere badutelako, sarea.